Hizkuntza eragina arautzeko lehen ordenantzak onartu dituzte zenbait udaletan. Udalerriaren garapenari eragiten dioten planek eta proiektuek hizkuntzan eraginik izango duten aurre ikustea eta neurriak hartzea ahalbidetzen duelek, eragin linguistikoaren ebaluazioak. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 2016an udal legeak arautu eta 3 urte geroago, 179/2019 dekretuak garatu zuen eragin linguistikoaren ebaluazioa egiteko derrigortasuna, eta orain ele egiteko metodologiak zehaztu behar dituzte udalek udal ordenantzen bidez. UEMak ele egiteko metodologia sortu eta zehaztu du azken hilabeteotan, eta zenbait udal hasi dira metodologia horretan oinarritutako lehen ordenantzak onartzen. Ordenantza honen helburua da udalean ele prozedura sistematizatzea eta horrekin hizkuntza eraginaren inpaktuari dagokion garrantzia aitortzea. 3 puntu garrantzitsu jasotzen ditu ordenantzak. Batetik, ele batzorde bat izendatzen du, bertan jasotzen da zeintzuk osatuko duten ele batzordea. Bestetik, zein plan eta proiekturi dagokion ele egitea ere jasotzen da. Hau da, dekretua jasotzen duena, izan daiteke, edo hortik haratagoko zerbait. Eta azkenik, herri barruan, eremu batzuk edo auzo batzuk arnasgune izendatzeko aukera jasotzen da. Honakoak dira ele ordenantzak onartu dituzten lehenengo udalak: Dima, Amasa Bilabona, Azpeitia, Anoeta, Orexa eta Lizartza. Dimako herria aitzindaria izan da eragin linguistikoaren ebaluazioari lotutako ordenantza onartzen, eta egoerari oso pozgarria da, azken finean hautetsi moduan egiten dugun lan guztiari aitortza berezia eskaintzen dutzolako. Gure kasuan, ordenantza onartzearen motivazio nagusia izan da, herria kudeatzen dauen lantaldea tresna egokiz hornitzea. Bai orain, zein etorkizunean gertatu daiteken egoeraren aurrean prest egon gaitezan. Hori be, gure ardura dalako. UEMak proposatzen deuzkun ordenantza eredua guztiz egoki eta aplikagarria da gu bezalako udalerrientzat, eta horregaitik guztiak animatu nahi zaituet ariketa hori egindagizuen. Ordenantza proposamen hori aztertu eta zuen bilkuretan onartu dagizuen. Eskerrik asko. Udal legean oinarrituta gainera, gaur egun udalek eskumena dute hizkuntza klausulak txertatzeko bide publikoa okupatuko duten ostalariei, merkatariei eta gainerakoei baimenak ematerakoan. Horrela, ezinbestean euskaraz egon behar dute bide publikoan jarritako oharrek, arbelek, menuek eta gainerakoek. Leheno geneukan ordenantzak jasotzezun lurraren okupazioa bere horretan bakarrik, eta tabernarien eta beharrak aldatze dianez berriz ere mahai gainean jarri behar genuen gaia, eta guk argi geneukan ez zula horre bakarrikan arautu behar espazio publikoaren erabilera, baizik eta beste hainbat gauza jarri behar zitula balorian, ezta? Tartean kontutan eukideu parrillak beak, herriaren ondare bezala, eta noizki ikuste genuen paisai linguistikoa edo gure ondare material hori euskera bere horretan zaindun behar genula, eta zeharka gai guztietan landu behar da bezala, udal terrazen ordenantzan ere jasota gelitu behartzula. Horregatik, irizpide bezala lehenetsi egin da euskararen erabilera, ez da debekatu beste hizkuntzen erabilera egitea menutan eta kartetan eta jartzen den mezuetan, baina beste hizkuntzen bat erabiltzen bada lehenestua gelitu behar duela euskarak.